Kaixo, 40.000 inguru dira Euskadiko musika eskola batean ikasten duten pertsonak. Eskola hoietatik 76, gehienak Euskal Herriko Musika Eskolen Elkarteko kide gara. Euskadiko 76 udalerritan gaude, zurea hoietako bat da. Gurekin ikastera animatzen zara, berdin dio zenbat urte dituzun. Musikaz goza dezazun nahi dugu. Pianoa, biolina, oboea, trompeta edo orkestra batean ikus dezakezun musika tresna klasiko bat joz, edo gitarra elektrikoa, basua, bateria bezalako instrumentu modernoago bat, edo gure herriko beste edozein, txistua, alboka, trikitisa, panderoa. Musika idazten eta irakurtzen ikasiko duzu. Abesbatzak, bandak, orkestrak, fanfarriak edo konboak bezalako taldeetan parte hartuko duzu. Gure ikastetxe batzuetan euskal dantza ere ikasi ahal izango duzu. Gure herrietako jaietan egotea gustatzen zaigu, baita musika eskolekin, gure herriko eskolekin, eta Europako beste herrialde batzuetako eskolekin harremanetan egotea ere. Anima zaitez, informa zaitez zure herriko musika eskolan, etzazu aukera galdu. Asko gustatuko zaizu. Musika barrenetik sentitu, bizi eta gozatu.